Ekin diezaiogun. Gaurko azalpenean benetako krimen historiko baten misterioa argituko dugu. Aurrerapenari, botereari eta batez ere ezarritako ordenari edo status quoari aurre egiteak ekar dezaken prezio izugarriari buruzko istorio bat da hau. Prest? Bagoazen. 1937 urtera egingo dugu salto, galdera lasgarri batekin. Zergatik bihurtuko litzateke misiolari jator eta apal bat urruneko herriska txiki batean lanean ari zena, bat-batean hilketa konplot basati baten jomuga. Pentsatu minutu batez, horrelako basakeliak ez direlako ezerretzetik sortzen, ezta? Zerbait gertatu behar izan zen ezinbestean. Eta harridura hori ezin hobeto jasotzen da meniratzi mitea horregoita softiko rantziko jesuiten buletinean. Orduan munduari iragarri zioten James Cottyle aita bere parrokiako etxean bertan erasotu eta zauritu zutela hilgarri. Testuaren hildoek galeranen eta sinesgogortasunaren sensazioa transmititzen digute erabat. Baina nor zen zehazki gizon hau? Tira, hilketa honen atzean zegoen benetako motiba ulertzeko gizon hau nor zen eta zein misio zehatz aukeratu zuen aztertu behar dugu lehenik. Keralatik Txotanakpurera egin zuen bidaria ikusiko dugu jarraian. Bera, 1905 jaio zen Keralako komunitate katoliko tradizional batean. Handik urte batzuetara, 1926an jesuiten ordenan sartu zen eta 1928an apaiz ordenatu zuten. Baina bere bizitzako benetako inflexio puntua 1928an iritsi zen. Orduan joan zen Txotanakpur eskualdeko adibasi tribu sakonki ustiatuak zerbitzatzera. Nahuatarnerreko misiora, hain zuzen ere. Zoazte mundu osoroa eta hotzegin evangelioa. Eskola garaiko lelo simple horrek bultzatuta abiatu zen bere bidean. Baina badakizu ezer, Cottailaitak laster ulertu zuen baztertutako komunitate haiek benetan laguntzeak haien errealitate sozioekonomiko latzei aurre egitea eskatzen zuela. Ezen nahikoa euren behar espirituali errantzutea. Funtzean, gizarte erreformatzaile bat bilakatu behar zuela jabetu zen. Beraz, tribuen emantzipaziorako plan bat jarri zuen martxan. Adibasiak errealitate gogor horretatik, nolabaiteko esklabotza moderno horretatik askatzeko, izugarri praktikoa zen estrategia bat garatu zuen, hainbat arlotan eragingo zuena. Baina begiratu ondo, arlo ezberdinak, honek ezin hobeto erakusten digu bere ikuspegi holistiko. Ez zen sermoietan bakarrik geratu. Hezkuntzan, lehen hezkuntzako eskolak hobetu zituen. Ekonomian, kreditu kooperatiban elkarteak sortu zituen euren finantza segurtasunerako. Nekazaritzen ere sartu zen buru belarri, arrotza lantzeko Japoniako eredua ekarriz. Hori erabateko iraultza izan zen haientzat. Eta gainera, kultura aldetik herrien arteko joki txapelketak antolatu zituen komunitatea indartzeko. Plan biribila, ez da? Aizu, eta hain zeuen zentratua euren ongizate ekonomikoan, non igandetako meza egun sentira aldatzea erabaki baitzuen. Zergatek? Nekazari langilek euren ezinbesteko nekazaritza lana eten ez zezaten. Berrikuntza izugarria izan zenura, jendearen eguneroko bizitzara erabat egokitzeko pentsatua. Orain gatozen gako nagusira. Benetan interesgarria da ulertzean nola diruditen aldaketa unibertsalki positibo hauek egia esan bere bizkarrean diana handi bat jarri zioten. Zergatik? Aurrerapena ez delako beti denontzat albiste ona izaten, status quoa mehatxatzen duenean batez ere. Hemen daukagu gatazkaren muina. Alde batetik, kreditu kooperatibak sortuz, Cottyle aita adibasiak zorren amaigabeko trampetatik askatzen ari zen. Baina bestetik hori eginez, zuzenean ari zen suntsitzen bertako lurjabe eta diru mailegatzaileen boterego euktura ustela. Alde batean, langile finak dauzkagu, eta bestean, euren finantza hegemonia galtzen ari ziren zaminderrak. Hau lehertzeko zorian zegoen presioa heltzea bat zen. Eta tentsio horrek estanda egin zuen 1965 eta 1967 bitarteko lehorte izugarri batekin. Diru mailegatzaileek nekazari goseak ustiatzeko aukera ezin hobea ikusi zuten. Baina Cottylenen landa kreditu elkarteek salbamendu bat eman zieten nekazariei, eta horrek tokiko eliteak zutan jarri zituen. Pentsa, beraien negozio eredu osoa pikutara ziotzioan. Euren nagusitasuna eskuetetik ihes egiten ari zitzaiola ikusita, elite boteretsu hauek mehatxua erabat kentzeko konplot bat antolatu zuten. Eta nola? Soldatapeko hiltzaile gogorra kontratatuz euren lan zikina egiteko. Baina gauzarik makabroena, dudarik dare, plana apaizaren beraien abegikortasun ezaguna ustiatzean oiarritzen zela da. Honela iristen gara historionen gertaera lasgarrira, 1967ko ustaileko gaur beldurregarri hartara.
Bere ondarea betiko markatu zuen azken sakrifizioa izan zen hura. Uztailaren 13ko gauean, ondo jantzitako 2 ezagagunek bere atea jo zuten. Aterpea eta ura eskatuz. Eta noski, kotaieilen abegikortasun utzi ezina aprobetxatuz, basatiki eraso zioten konfiantza osoz ate irekitzenean. Urrengo 40 orduetan, benetako amesgaizto baten denbora lerroa garatu zen. Gaueko 9etan iritsi ziren hiltzaileak aterpea eskatuz. 10etan eraso basatiak gertatu zen, 13 labankada jaso zituen. Gauerdian ustekabean agertu zen autobus batean ospitalera eraman zuten erabateko desesperazioan. Eta 3 egun geroago, uztailaren zertxeran arratsaldeko 7etan zendu zen, 7 orduko agonia luze baten ostean. Baina mesedez, jarri arreta orain honetan, hau harrigarria baita. Konortea mantendu arren eta erasotzaileak nor kontratatu zituen zehatz-mehatz jakin arren, erabatuko egin zion haien izenak poliziari emateari. Horren ordez, barkamen baldintzagabeko azken hitz sakon hauek besterik ez zituen eskaini. Nire anaiak ziren, erabat barkatu diet. Hori bai dela indar eta sinesmen izugarria ez da. Esai askorentzat irabasi zutela zirudien, arazoa kendu zuten paretik, baina errealitatean, kotailen azken sakrifizioa geldietzina zen aurrerapen olatu bat piztu zuen eskualde osoan. Hazkunde esponentzial baten hasia izan zen hura. Erasotua izan zen leku berean oroigari bat eraiki zen. Leku hori erromesaldigune bihurtu zen berehala, eta jendearentzat inspirazio iturri. Hasieran krimenez betetako herriska bat zena, pixkanaka mirali baten antzera garatzen eta eraldatzen hasi zen. Bere planak erabateko arrakasta izan zuen azkenean, begiratu datu hauek. Nahuatantreko eraldaketa ikaragarria izan baitzen. Parrokia 1000 fededun izatetik 4.000 baino gehiago izatera pasa zen. Lehen hezkuntzako eskola xume hura hezkuntza zentro nagusi bihurtu zen, 2500 ikasle baino gehiago matrikulatuz erdi eta goi mailako eskoletan. Herriska izolatu eta arriskutsu bat zena, adibasi familia milakarentzat garapen zentro oparo bilakatu zen. Eta gaur egun zer? Mende erdi baino gehiago igar ondoren, rantziko hartzapespukoaren 2009ko gutunak argi uzten du. Bere martirioak komunitateak batzen jarraitzen du. Jarjanderetik hasi eta Keralako bere jaioterriko parrokiaraino. Bere ondarea zalantzari gabe inoiz baino bizirik dago. Azalpana amaitzeko, hausnartzeko azken pentsamendu honekin utzi nahi zaituztegu. Sistema ustelak desegiteak ia beti kostu handia dakar, batzutan norberaren bizitza bera. Beraz, ze arriskatzeko prest gaudegu pertsonalki benetako aldaketa bat lortzeko eta status quoari aurre egiteko. Pentsatu horretan pizka bat. Eskerrik asko gaur ere gurekin izateagatik eta hurrengora arte.